horitxe ez, lehenengo esperientzia amaitu berri, zoritxarrez euripean, baina ondo junda, ez? Bai, egia esan oso pozik, hurbildu dira 30 bat ume, eta, azkenean umei danborrada asko gustatzen zaie, eta, behaientzat ere aukera txiki bat, festetan jo alizateko, eta egia esan esperientzia oso politia. Eta ez dezu egorain pentsatu eta zatik ezen duen lehenko urtean egin? Bai, ideia ja urteetan ja pixkate buruan euskan, baina aurten aprobetxatu zere helduen danborra da, txaleko zazpitan zala, pixkat aukera politia zan, txikiek eta helduek elkarrekin jo, inkluso pieza bat gero bukaeran. Eta bestale batik ere, umentzako ere, handengo abestiak jo alizateko aukera politia zan, handengo abestiak ezagutu, eta horretan hastia, eta beste urtetan ere, posilean jarraitza bide berdinetik. Ze, etorkizuneko arrobia ere hemen dago, ez? Hori da, ontzako danborra daia urte asko dara mata, eta egia zan, ikuseak ere jende gaztea, prent dagoela danborra jotzea, lasaitasun ematen digu horrerantzian jarraitzeko. Zer zuzendari lanetan ibilidan neska eta danbor jole batzuk fundamentu handikin ibilidia, ez? Bai, hala da, ikusten da, San Juanetatik batzuk pentsatzen datoz zila, eta baten bat etxean ensaio bat baino gehiago ingo zuen.